Arestik idatzitako hitzak, gure aiton amonei eskainia, zuen guda bizirik darrai. Nire aitaren etxea defendatuko dut atearen aurrean, zaindari bat bezala jardut beti zut. Eta ez dago huts egiterik, ez dutenek hau maite egizu alde hemendik. Zuen aurka joka zuzenduta doan borrokan, otsoen kontra, sikatearen kontra, lurrukeriek ere nere aurka dabiltzate. Justiziaren kontra defendatu eginen dut nire aitaren etxea. Galduko ditut haziendak, soloak, pinurdiak, galduko ditut korrituak, errentak, fedea eta igandeko mesak, interesak. Baina nire aitaren etxea defendatuko dut atearen aurrean, zaindari bat bezala jardut beti zut. Eta ez dago huts egiterik, ez dutenek hau maite egizu alde hemendik. Armak kenduko dizkidate, baina eskuarekin defendatuko dut nire aitan etxea. Eskuak ebakiko dizkidate eta besoarekin defendatuko dut nire aitan etxea. Zuri gorri eta berdea, besorik gabe, sorbaldik gabe, bularrik gabe, putremenpe utziko naute eta arimarekin defendatuko dut nire aitan etxea. Ni jen naz, nire eskazia galduko da, nire arima galduko da, dena galdu dut gauza bat izan ezik, nire aitan etxea iraunen duzutik. Nire aitaren etxea defendatuko dut atearen aurrean, zaindari bat bezala jardut beti zut. Eta ez dago huts egiterik, ez dutenek hau maite egizu alde hemendik. Nire aitaren etxea defendatuko dut, nire amaren etxea defendatuko dut, nire aitaren etxea defendatuko dut, nire amaren etxea defendatuko dut.